Eta aurten Artzaigaztaren saria Gipuzkoan geratzen da, hemendik gertu, seguran hain zuzen ere, Eneko Goibururen eskuetan. Ondarren 500 urteko baserrian, gutxienez 7 belaunaldi egon dira gaztagintzan. 2016 urtean, Eneko Goiburuk, Arantzazuko Artzain Eskolatik pasu ondoren, familiako testigua hartu zuen, bere gurasoen diren Karmele Muru eta Felix Goibururen eskuetatik. Familia honek kalitate ibilbide zoragarria mantendu du. Ordiziako Euskal Jaietako gazta lehiaketan, 4 aldiz lortu dute lehenengo saria. Aitonak, Santiago Goiburuk, gero aitak, Felixek, gero amak, Karmelek eta Enekok berak pasaden urtean. Amara sartzen zaren lehen unean, bere tamaina txikiak harridura sortzen du. 6 mahai txikirentzat dago tokia, txoko txikietan banatuta. Azpeitiako Udane Juaristi margolariaren lan batek atentzioa deitzen du. Bertan, Isabela Makuso, Aztarbe Sagardotegiko lehen belaunaldiko kidearen erretratua ageri delarik. Horretaz gain, eskaintzaren parte baten berri ematen duen arbeltxo bat eta azpian hainbat izenez osaturiko zerrenda luzea. Manuela, Juan, Amaia, Raúl, Miriam, Igone, Aintzane, Kristina, Mikel, Tedi, Arantxa. Hauek dira hain zuzen 2018tik Ama Tabernako despentsa lur eta itsasoko produktuez hornitzen duten inguruko arrantzale, nekazari, artzai, ganaduzaleak. Eskerrik asko ez, esate denun, lehenik eta behin unkituta jaso genula, berri hau, gutzako oso berezialako eskualde bat ordezkatu zenola defenditzekion inguruko eskualde guztik eta Idiazabal Gaztako kofradikei, olako gonbita luzatzagatik ez. Gutzako oinarri bat dira azokak, bai Ordizikoa, bai Tolosakoa, kultura bizia osatzutelako, eta gureki bedian ez, Iñakire bai hortxe dau, bidea eakutsi zigulakore, nola baite gure bide lagun izan dana, eta hortan oinarritu eta hortan osatze galako ez, gure nortasuna, leheno Luisek esatezun bezala, oinarri izan dalako, izan behar dulako, eta izaten jarraitu behar dulako ez. Horrek egingo dulako gure ingurua jasangarrigo, gure kultura eta nortasuna mantenduko dutelako bizirik, eta gu hau defenditu besteik ez deulako nahi. Gure inguruko kondo baldin baude, gu ondo gea, eta hortan oinarrituta lan eseiko dugu, besteik gabe. Eskerrik asko, hemen zauten guzti, danan hitzak unkigarrik izan dira benetan eta aurrera segitzen launduko diguen oski. Gazta berri honek, sukalde eta ekoizle diren belaunaldi berri eta gazten indar bera daukata zoragarria da.